Oan zenbat kilo jarrotzen dira Iñaki Perurenak? Oan dikan harria jarrotzen ari da Iñaki Perurena. Eta bere helburua da harria jaso zartzea. Eta harriak, bueno, harri bat jasotzea gauza politia da. Nere helburua ez da orain kiloa jasotzea. Izatu zen garai bat nere helburua hori zena. Eta bizitzan bezala, eta kirolari baten bizitzan nabariago, ba, gailurraren bila zabiltz. Gora eta gora eta gora eta gora. Eta goiko gailurria juten zeanen kontuatzen zean ez da hola tokirik. Igo orduko irristan berak asten zera da. Eta nire atxona bat ebein esan zian, baki noiz jabetuko aizen nire mugara iritsi aizela, atzot jasotako harria gaur jaso ezin duganean. Hortaz, jabetuko aiz ezin etorzen zaikenean, ez? Eta nik sasoia nuenean erusten nian enitzala zahartuko. Ba, zahartze hori baina gero urrote izio, eta ba, harria jaso zahartu behar diat, eta horri bueltak ematen, ez? Eta oain zahartzen ari nauk. Horain di behintzat, harri jasotzen jarraitzen diat, atzo bertan egin ian azken erakustaldia, eta aste buruntako beste pare bat zeuzkat, ez? Eta joan da, daukatan honen amatxe segatzen nau, behar bada mikroan denbo gehiago pasatzen diat harri jarrotzen baino, eta baita ere, erabaten dizkia beste bi harri kozkor, ba, jendea behira dagoen aproba egin dezaten, eta ni jasotako harri ema jaso nahi badi madure aukera izaten ditek, eta hola antolatzen diat. Hortxe zeuden ere kiloak eta nire izan ditan. Bai, nire bizitzak, nire bizitzan gauza askori eskerrak man beharrean egon, baina horietako bat duk, nire pasioa zela, umetako pasioa zela harria jasotzea, eta nire bizitza osoan bide lagundu dela pasio hori, oso politia duk hori.